bada euskalgintzaren Ipar Euskal Herriko euskalgintza osoaren eskari bat eskatzen duena hizkuntz politika sendoak egin daitezela euskararen alde. Uste dugu berebizikoa dela, momentu garrantzitsua dela, kintan gaudela, nolabait. Eta gainera, esango nuke eskari hori ez dela bakarrik Ipar Euskal Herrirako, Hego Euskal Herrian ere, naiz eta, ba, gure, ez, banaketa administratibo horren ondorioz, herrialde edo eremu bakoitzak baditugun gure ezaugarriak, euskaliztunok, euskaldunok, euskarak aurrean dituen erronka handiak ikusita, ba, politika publiko sendoak egiteko garaia dela. Euskaraz ikasteko eskubidea, euskararen lurralde osoan, Euskal Herri osoan, eta Ipar Euskal Herrian ere ikasleek euskaraz ikasteko eta azterketak noski euskaraz egiteko duten eskubide hori. Euskal Herria Bairekin batera etorri gara, manifestazio honetara, esan bezala euskaraz ikasteko eskubidearen alde. Euskara hizkuntzaren koofizialtasunaren alde gu jokatzen gira hastapenetik, eta hor dugu beste urrats bat, hor ikusten dugu mespresua beti erakusten dutela hizkuntza hori buruz. Azterketak galde egiten ditugu euskaraz duela aspaldi, azken urratsa izan dela brebeta euskaraz onartu dutela, baina basoa beti ez, beraz erabakiak hartzen dira, baina ez bururaino asumitzen, eta hortara gira gaur gure hizkuntza defenditzera. Alde, euskararen alde! Alde, euskararen alde! Politika minimalistek ez dute balio, itxurakeriak ez du balio. Zinezko inbertsua egin behar da, erri honek bizirauteko duen kapital garrantzitsuena, euskara garatzeko. Euskara kirikit